Egitasmoaren alde eta kontra daudenak aurrez aurre jarri dituen haserrearen armailaz ari gara. Gaur eguerdian aurkeztu dituzte klubeko arkitektoek ipar tribuna berri horrek izango dituen ezaugarri teknikoak. Armaila horretan, ikusle kopurua 720tik 1950 pasako da. 1950 inguru izango dira. Horiek bai justifikatuta daude, Nebako zio aldetikan 1950 arte, seguruna asinto gutxillo batzuk gertatzea badago. Oraingo bi sarrerak ez dira nahiko. Taldea lehen mailan ari denetik jende hiladak gero eta luzeagoak dira armailetara heldu edota bertatik ateratzeko orduan. Tribuna berriak berriz 4 sarrera izango ditu. Tribuna azpiko pasioetara ailegatzeko eta handik 6 vomitorioetatik aulkietara. Generalian, hobetu ingo ditula, bai sarrerak eta batez ere irteerak. Tribuna azpian sortuko diren lokalak helburu didaktiko edota zerbitzuetarako erabiliko dira. Obra lanak ez dira hasiko Ibarko udalak azaroaren lehen astean egingo duen osoko bilkuraren oneritzirik gabe. Lan horiek 2 alditan egingo dira eta ez dute amaiera datarik, baina talde armaginaren 75. urteurrena ospatzeko amaituta egotea espero dute klubeko arkitektoek.